Gogoratzen naz, Frankok herri haundixen bat, ezta? Hiri haundixen bat. Harrapeta banien, erizpien eta jai bat eitzen sala, eta bai, tanak bezue galtzau eta abesten, eta... Zu eskolan ibiliko zinen? Ni eskolan bai, 4 urtera zen Santa Susana. Eta jai ubiko zenuen horako gunetan? Bueno, bai hoxe. Eta posik jai zenuen baterako. Gero Pelaiok eta behipin jarri ebezan, getxo. Zapaterixe esan, gero, Burgoana. Hau da, konbentu kali hasten dan, bertan, ertzien, lehenengo pixuen, nigo zenaz duineturria tarrakaz ez da, lehen guzu, eta ale txute bixok, joan, entzute ginen, zera ez da, kornetak eta tamborra eta zu esan horra eta Pelaioa dute guinean. Esan zer zan Pelaio? Esan zer zan Pelaio zen? Bueno, Pelaio hoxe, zer zango txut. Pelaio da fletxas y pelayos. Fletxas y pelayos, erako zan, ez da? Umiek, militarizatuta lez, zango geunke, ez da? Frankismoaren. Bai. Gu korneti entzuten ginuleko joan ginen, ez da? Da gero, klaro, etxiene, horren ez bai gogoratzen az. Zezate ginen, ez da gizalako traji inbioskuela. Da, etxien ez da eskuela.